hasiera emango gehiago ekitaldiari, 3 urteko lanaren emaitza aurkeztera gatoz gaur. Liburu hunkigarri bat, dokumentatua, oso ondo landua, aurkeztuko dugu gaur hemen. Liburu egilea ditugu gaur gukin, Carlos Almorza, nire ezkerrea, eta Javi Buces, nire eskubia. Helburua beraz, ez da jarrera belikoa goraipatzea, inondik inoa. Bakearen eta askatasunaren bilaketa aldarrikatzea da gure nahia. Gure inguruan gertatutakoa gaur aurkezten dugun sase eta defensa sistema, armatutako erresistentzia antifasista adunan, asteasun eta zizurkilen izeneko liburuan jaso dute gaur hemen ditugun Carlos Almorza eta Javi Buces, Arantxadiko kideak biak. Nire eskerra, beraiei zuzenki eta Arantzadi zientzia elkarteari. Baita ere, inguruko lubakia berreskuratzen lan egin duten hainbat gaztei eta Foru Aldundiari ere eman digun diru laguntzagatik. Baina gaur ezin ahaztu liburuan azaltzen diren eta bere testigantza eman duten gure herritarrak. Gure herrikoak aipatuko ditut, bihar aipatuko dituzte adunakoak bertan eta zizurkilen bertakoak ere. Gaur asteasukoak aipatzearren, Mari Carmen Amondarain, hain zuzen nire izeba gaina, Jose Urruzola, Narritzakoa, eta Usandizaga familia. Beraiek eta beraien familia jasandakoak ondo islatzen du gure herrian izandako sufrimentua. Ederki nabarmentzen dute beldurra, gozea, miseria, tiroketak, zigorra, hile mozketak eta bar. Berezik gazte esan daudela. Hemen azpimarratu behar dago Usandizaga beak izan izan lubakia egin zituen. Kontua da gaurko gehan, guainik gero erakutsiko zuten bezala liburuan, zuhaitz batzuk eta badazkagu. Eta guainik ez dugu bukatu azterketa fisiko egitea zer egin zuten goiek. Bukatzen dugunean, eta bereziki zuhaitzak eta etxatzen dugulako direla plano bakarrak gerra zibilian egindakoa direla. Baina guainik azterketa bukatu ez dugunez, liburuan hartu ditugu beste erantzunik ez daukagulako. Orduan, egun batean, guandikan ere azterketa egiten dugunean azpeitiko komandantziari buruz, eta gero, Ernillon bestaldean gertatuzenari buruz, pentsatzen dugu igual dena batea egitea, lubakiak azpimarratuaz, nun kokatuta dauden eta ze nun antolatu zituz. Ondirutze bat zizute, liburu bana emago ditu pertsona bakoitzari eta nik ekatuko dizuet gutxi gora bera zen egin zen dan guk egin dugun aportazioa. Bi gauza azpimarratuko nituzke horretik gainera. Gu ziur gaude borrokan Euskal Nazionalismoak saiatzen daren aurre egitea. Aurreneko gauza azpimarratu behar dela kalean ezin zietela aurre egin, indartsu egiak zirelako. Orduan zer egin zuten? Erabaki zuten mendira joatea. Mendian aurre egitea. Hildakoi buruz, dokumentalean jarri gaur badakigu Aineoeko aurreneko militantea Zarateko bentan itzutena eta Jose Arana Gaztorza izena zuela. Baina hori zizurkilen esango duzak, zizurkilko lurretan hiltzelako. PNV-ko aurreneko militantea borrokan hiltzena hiltzan Asteasun. Jose Joaquin Egaña hori. Bere fartzenitarteko atzean daude eta dan arrepatu dugu. Pentsatzen dugu bera dala. Ikerketak hemen urte batzuetara beste emaitz baten badu, aldatuko dutakik. Baina guk galdetuta daukagu eta azpimarratzeko ere bai, lubakiak behar. Kilometro bat baino luzera, baino gehiago duten lubakiak dira. Orduan, kontua da, egun eutxi intzietela. Orduan, atxauriko zut aurreneko portada ikusten da Zarateiz mendia ikusten da, eta gero atzealdean, eta daukagu hemen 125 garren horrian, omenaldi egin zitzaionean sasetari egin zitzaion akuarela. Hoi bat. Esan bezala, zergatik handa importantea hemen gertatu zen atzerkan. Azkenean da, guzariak nola egin nintzen aurreneko gauzak, aurreneko hildakoak ere hemen aurkitzen ditu. Aurrenekoa, mendigo txalea sana, albiztoren akatu zuten Mikel Alberdi, hilaren amazean dokumentalak ekutsi duen bezala.
Haineko aurreneko militantea, zarateko militantea zuten irailaren 19. Hori familiari izan genien ere baita. Berai bazituzten datuak, baina segiten behitzen zara horrenko. Eta dokumentazio ikusterakoan, jabetu ginen, bazegoela beste persona bat egunkaritan ikusten genuena Jose Joaquin Egañe Uria. Eta hildakoen zerrenda azaltzen ez zenez, familiekin harremanetan jarri ginen, kobartu ginen PNV-ko aurreneko militante izan zela. Baina ez genuen ulertzen, adibidez ikuste bali metu zuen, 49. Horrian eskelak, zergatik etzan azaltzen Jose Joaquin Egañaren eskelak. Korputza lortzea izan ez zuten ez zuten eraman izan, eta orduan, hemen gehiago zan, bilatzen ari gara. Bazkau susuma mundu hori, eta alkutza duen familia inari gorkutza. Bueno, esan zuten. Gero, dago beste gauz bat ere bai, azpimanaten nahi zuena da, zergatik, zuhaitzetan, 88, 89 eta 90 horrian dauden zuhaitzak. Eta hau importantea da zergatik, hiru zuhaitzak daukate idatzita P.O. Eta era desberdinetan idatzita. Odan, pentsatzen dugu, jerga militarrean zaidula punto de observación. Zuhaitzen hori da horretan, planan horretan jartzen garenean, ikusten ditugunean, P.O. nola idatzita dagoen, eta zentzurretan errepatuta, gai gara pentsatzen zertaz hitz egiten ari diren. Pentsatzen du, gerra zibilen egindako planoak direla. Eta kasu horretan dira bakarrak Euskal Herriko historian. Eta gero, beste hipotesik ez dugu, hori daukarrena. Zaten dugu, egin zituztela, hainbeste jende etorri izan, hainbeste milaka persona etorri izan, guaten autolatzea zaretik, askotan zaten denean gudari buruz, ez da, ejerzitorik ez zegoen, zibilak ziren. Hola, azpetiko komandatzea guten direnen, nola antolatu gura dana. Hasieran 3 fusil bakarri zituzten. Gaur zerrendan gaude 2000 personen izena dazkau. Eta 100 batzuetan nintzuten. Aurkitu ditugu Renoko Unibertsitatean aurkitu ditugu bai, nola ez zuten ez da, bere bilik ez zuten ez zituzten, 2 autobus hartu zituzten da, autobusien etortze ziren frentera. Hori bai, kostatzen egun ulertzea zergatik, azkenean etortzen dira, al frente de Andesarrat etortzen dira. Hildako inguruz dokumentazio aurkitzen dira bai, murion del frente de Andesarrate, bai, murion del frente de Andesarrate, deitzen zutelako, frente guztiari deitzen zutelako izen horrekin. Eta gara, norbait egizate baizu, Josarra nahi daztortzen ditzen en el frente de Andesarrate, dokumentu bezaten du bezala, bai, baina, Zarateko bintan, zizurkilen. Jose Joaquin Egaña Uria esaten du ere bai, murió peleando en el frente de Andesarrate, bai, en Santa Mañana, aste asun. Hoi da, lortu behar duzuten azagatik. Azkenean, izenakin ere bai, detzetxioten frente de Andesarrate autobusen etortze zirelako. Nola armak etzituzten denantzako, etortze zirenak, armak uste zituzten, etortze zirenei uste zieten, eta uste ziren bueltan batera. Gogorra izan zen. Hor, dokumentu guztiak egiten daude gaina hautzatuta, nahi eta jarrita. Hor badaude dokumentu batzuk ez dutenak 250 cañonazos una noche. Claro, zibilez ziren. Tortzen dira honat, ez dira idikan. Saseta adibidez, askotan, azpimarratugu, lokalizatu dugu 12 lekutan. Giatu gabe bilizan. Hor, dokumentu buruz hitz egiten dagoan, 71. Horrian, aurkitu genituen Sasetaren idazkiak. Ez genuen inolaz ere pentsatzen, aurkituko nitula, baina gainera, esaten dena, la orden de retirada. Orduan, hau oso arraroa da, baina azpimarratzen ditu zelatun eta leku horiek. Orduan, aurkituko nituen Sabino Arana fundazioa aurkituko nituen. Orduan, bitzetan esan da. Badakigu noiz etorri da, eta badakigu noiz joan ziren. Arkeologiak eta historia bat egiten du, ejerzitorik etxeon, zuhaitzak, eta gero beste gozbat azpimarratu nahi nuen bai, zenbendeku gozea zuten. José Balosegi ondo esplikatzen du, sabíamos que no hacían detenidos. Horiko kontatzen du etorri zirenean, Agustoaren 14. Andesarrateko iritetxea, gaixoak beldurtuta kontuatu zirenean gudariak zirela, hasi ziren goraipatzen Euskal Gudarien aldean, da biba Rusia eta biba la República, eta ikusten dut jendea bazekila.
1986ko abenduaren 28an mendiko gisa atxilotu zituzten gaixo zeuden guztiek. Hoi ez genuen esartu nahi da liburuaz, beste historia badarako, asko eta asko gero etxearen inoiz bizirik aiatu etxean. Asteazun itxiren eta lokuratu zituzten. Beraz, hoi da konklusioa, ez? Dauzkagu idazki originalak, kalkulatzen den hildako buruz, kalkulatzen dena ze indarra gintxeten aurre, kalkulatzen dugu eunarreten buru hil zirela frente guztiak kontatzen dugu. Kontua da, herri ari gara kontatzen, asteazu zizukilen eta adunan ez dakigu zehazki zenbat izan ziren dira, baina badakigu 50 martikan gora izango zirela. Baina azalten direnez, gero, zaurituak nola ematen zituzten Tolosara, al Hospital de Sangre, ez dakigu zehazki nun zauritu izan ziren. Baina hemen frentean izan zirelako soldado de batallón Arapiles. Esan dira, kiston bronka izan zara. Eta herrietan gertatzen denean, beti gertatzen da lekuko bat esplikatzen dena, baina mendietan gertatzen denean, lekuko gutxi izaten dira. Oain galdezen nahi gara ere bai, zenbat hildako utzi zituzten abandonatuta. Adunako zen papeletan aurkitu duek, gazteak akribidados, abalazos eta dokumentazioak, ez dakigu nortzu ziren. Orokorrean, oain falta zaigu, Arnillo bestaldean gertatu zena, han ere gertatu zirelako gauzak, larri gertatu ziren. Eta Javi eta bilo bai gara egiten azpitiko komandantziari buruz liburu bat ere bai, eta ja 2000 izen duna azkagun ere bai gauza potente bat aterako zaigu zergatik. Artxibo guztiak nola meratu ditugun, eta azkagu izenak. Eta asko, badaki unun bukatu zuten, kartzenan bukatu ez zuenak, hilda eta ez dela kanpa. Baina hori da gure aportazioa. Gero, lugaki buruz bi gauza esan. Belkoainen aurkitu dugu gauzak eta aztarnak ere, latak ere aurkitu dugu. Eta beti galdetzen dugu, eta nire jate zuten, ez? Eta gero puntuatu ginen, bai zarautzen eta azpitiko komandantzetik latak hartzen zituztela, ekartzen zitela jana, ekartzen zitela frente, ekartzen zitela. Baina handik esan dez, zarete hitzeko lugakitan garbiek daude. Eta hori harretzeko. Baina pizatzen dugu garen bati basura botatzen zutela eta baina goi bilatzen ari gara. Ez da gizema godun gehiago, baina hortan gaude. Nizio nago gildakoak ere igual. Horren balutela. Bale? Dogodik ez da bukatu, baina, saioak era mundi bat egin dugu eta... Eta esker eman dizkie udalei, asteazu aduna ez dartitzur geli, guan konfiantza jartzeagatik, ez, erantzaren. Bestalde, gogoratu nahi dut, zein den Arantzadiko lana. Memoria historikaren dagokienez, gure lana da egia bilatzea. Beraz, gure konpromisoa beti da egia bilatzea. Jakiteko zer gertatu zen, baina batez ere, entzun dezute Carlosi, jakiteko batez ere zeinek sufritu zuten errepresioa, violentzia hori edo pasaje hori. Transmisioan beti mantentzen dira gauz batzu, baina ez histori guztia eta norbaitek idatzita eta ondo jasota ustea, horrek horimenean mantentzen laguntzen dut. Horretik du garrantzitsua horimen historikoan alde lana egitea eta argitasun hori bintzat garai beltz horiei ematea eta hori lortzea. Orain, esan ditugu, gaitatu ditugu gure herriko testigantza eman dutenei kontuan izango ditugula gaur.
lan honekin duela 3 urte adunak, Asteazu eta Zizurkilko udalek memoria historikoa berreskuratzeko lan egiteko erabakia hartu genuen. Gure historiaren iragan gertukoen ezagutzea nahi genuen. Hamarkada askoan diktadura frankistak eta transizio izeneko ahaztura kalkulatua ezkutatzen saiatu ziren iragan hura ezagutzea beharrezkoa jo genuen. 2013 urtetik Arantzadi Zientzia Elkartearen talde teknikoari eta asko ibili gazte voluntarioi esker gure udalerrietako inguruko mendietan faxismoaren aurkako euskal erresistentziarekin lotutako lubakiak berreskuratzen aritu gara. Candido Saseta Hondarribiarrak sortu zuen defentsa sistema da. Askok ezagutzen genituen beste Intxorta edo Larrabetxu edo Lemoako borroketan izandako gertaerak. Baina hemen, orain arte, euskaldunok ez dugu ezagutu gure herrikideen valentia. Ia armarik gabe, Oria ibaiaren ezkerraldean milaka militar, golpistak eta paramilitar eskuindarrek aurrera egitea 34 egunez geldiaraztea lortu zuten. Horregatik, haien duintasuna berreskuratzea sekulako poza da guretzat. Zakar zebilen aizea, nagusi zen oinazea, gerra hartako kontuak naizta, gelditu atzea. Haze bizipen basea, pasa ondoren pasea, normala ez alda edukitzea, aitortza gozea. Haze sentipen basea, pasa ondoren pasea, normala ez alda edukitzea, aitortza gozea. Bizipena da zuona, baina historia denona, ta komeni da lengo kontue, gaur hartzea sona. Orduko sumin sakona, gordetzea ez da ona, denborarekin minak barrutik jaten du pertsona. Orduko sumin sakona, gordetzea ez da ona, denborarekin minak barrutik jaten du pertsona.
Garai ilun, garai gordin, garai zailda desatsegin. Ta ordukoa kontatzeari behar zaioekin. Naiz eta orain eman min, kontuak zabalduarin, berriro ere horrelakori gertatu ez dadin. Naiz eta orain eman min, kontuak zabalduarin, berriro ere horrelakorik gertatu ez dadin. Bueno, esan atsegin handiz etorri garala, oso etorri gara zeren eta tabu bat izan da, familietan ez da hitz egin, eta hain eman diu, hitz egiteko eta dosierrak irakurri eta hori deneiteko, ez da. Orduan, bati bat, eskarrak eman nahi dizkiogu, alkate Andreari, Maria Pilarreri, baita ere Carlos Almorza eta Javiri egileak, liburuko egileak, eta baita ere Lourdes Errastiri, eta nola ez Arantzadi elkarteari, elkarte osoari, zeren eta ikusita zerako lan bikain egin ditzen, memoria errekuperazio honetan, ez da? Lan memori historiko honetan. Ezan, 1000 familiak denak oso zigortuak eta oso erreprisalatuak izan zirela. Asko sufritutako jendeak, abertzaleak izateatik, borrokaitatik, bere herria eusten. Eta, hemen Carlosek esan du bezala, Frankotarrak indarbitu zauke, azkenean, guretarrak galdo bizan zira. Baina, gaur egun ikusten dugu, hau dela justizi egitea, ez da? Justizia, aitortza, erreparazioa, horren denan beharra daukagu. Behar handia gainera. Eta nik zuzenean, aitak pasaziguna, agian ez nahiko transmisio ez da egon, baina bizitako gara. Gureak izugarria gorrik eta beltzak pasatakoa zan. Horrek ere eragin epizu guregan. Pasazitun, nintzen, mendixekazin, handezarretan ubakiak egiten, gero joan zan, azkenean, bazoia zatzera, Santoñaraino, han karsteleratu izan zan, handikan Kadizera, Porto Santa Marierako karstelara. Eta tifusaki, hilzorixan, hoi dena historito, hoi dena pasa, eta azkenean bizirik atera zan, eta berriro ere, 12 urteko kondena hori, 4 urtean gelditu zan, eta 54ean kondena hori bukatuta bezala eman zioten, ezkondu zan, 8 seme alabak izan zituen, ama Juanitakin, eta gu geoke ondo gorrik eta beltzak pasatakoa geha. Miren txurmen ikusten jota esteasuar batzuk, betiko gure bizikideak, denak gogoratuko geha, ezta? Oso zigortuak izan zean gerra ostian be, oso zigortuak gura etxai ez zioten eman certificado de buena conducta, eta arrubil hartu zuen, eta arrubil lan itxeko, basarrin astua behar zabezela, behar zuen kamioi txiki bat, eta kamioi txiki horrekin
istripu bat izan zuen, berriz karzeleratu izan zan. Bueno, hoi den histori dena pasata. Baina baita ere, ez dut ahaztu nahi izebak. Ibilak honen da bizi komentatuko dut bi osoa. Osoa patxi fraile joan zan, eta legoa zen, eta gerra usten zanean, bai tokatu zitzaion Zaragoza, Teruen inguru horretan, eta frentean jarri zuten, eta antxe bota zuten, fusilatu zuten. Beste hori Ibilako osoa. Gorogoineko osoa, hemen ikusten da bere hiloa, hori gerra garaian eruan zuten, hartu eruan, eta hemengo testigantzan izan duten bezala, ez dakigu zen bukaera mota eman zioten. Eta, gero izebak aipatu gabe ezin utzi. Hiru izebai karagarriak egin zizkioten. Hemen aipatu da moduan, hilea moztu, Guardia Zibila joan ziren, ibita basarrira, izugarrizko konetazioak eman ziozkioten, eta, bueno, oso zigortuak izan ziren. Eta naiz da, Maria Pilarrek oso ondo aipatu du, Amona Genove bana, hori bai, azpimarratu nahi nukena. Zuek imaginatzea altzatek gaur egun, basarri utzi, 8 semaloan ama, Astiasuko plazara etorri, eskumuturra altxa, eta gu hemen gaude, altxamendu frankistei aurka egiten. Osa, ikaragarriak pasaziran. Eta, bueno, baina daukagu satisfazio bat. Ibilako familiek jarraitzen dira unor, Ibila eta Aragonor, daukagu satisfazio handi bat. Jende hondenek, borrok egin zutela, justizi baten alde, eta gainetik, eura bukatu zutela duintasun osoaz. Eta gure oroimenean hori beditu. Euren duintasuna. Eta guk ere, duintasun horretan jarraitu nahi dugu, hartu lepoa eta segi horretan.